Hau da nekea, goiz osoa pasatu dut trastelekuan. Begira, hauek bota behar ditugu? Bota? Beno. Lehenengo nik ikusi nahi ditut. Zuk dena botatzen duzu. Ea ba, ikusi. Zertarako balio du pote zarronek. Hau zakarrontzira. Ez, oso polita da, txikitakoa. Horrek txampona gordetzeko balio du. Bale. Eta hauek, aldizkari hauek, Matusalenen garaikoak dira? Horiek nireak dira. Asko gustatzen zaizkit, ez bota. Bilduma egiteko balio dute. Ea, horiek ere gorde behar dituzu, ezta? Bai, hautsa pilatzeko. Zer bota behar duzu? Hau, panpina itxusi hau. Zertarako nahi duzu? Aizu, ez da itxusia, nirea da. Utzi hemen. Hau, arropa konpondu eta hoe gainean jartzeko. Ez, baratzean jarriko dugu txoriak beldurtzeko. Zu beti berdin ibiltzen zara. Dena gorde nahi duzu. Eta zuk dena bota. Tira, jarraitu behar dugu. Hau zertarako nahi duzu, kaxa hau. Ez da kaxa bat, nire eskalestriza da. Eta zertarako behar duzu, egon gelan jartzeko? Ez, gure umeak jolasteko. Beno, nazkatu naiz, ni banoa, zuk jarraitu.